Nire izena urtzea miano da, eta urten izango naz Kobadongako irteerako edo, ibiltariko arduraduna. Nundin orakoak apur bat asaltzeko, ez? Segatik Kobadon gara eta apurtxo bat espliketako. Aurten Kobadongara joateko arrazoiak eixen bat izen da topoela gertuko helburu bat, ez? Beti joan izen gare oso urruti, torre suposatzen zaman beti autobusa hartzia eta hurbiltzia helburura, ez? Eta horrek azkenian deskafein hau itzen da apurtxo bat irteeria. Hoi eta urten Arrasatetik bertatik urten gau, dela, 30 segundu urten daue, eta Kobadongaraino ingoitzugu 350 kilometro. Helburua da Kobadongako lakuetako puntaraino iristia, Kobadongako amaer jinai. Nahi dauenak guraritxo bat eskatu eta hurrengo gunean Seillako jetxiera ingo piragoan, premio gisa edo sari gisa. Eta karakteristikak inoiz baino pertsona gutxiago jasela, 28, inoiz baino monitore gehiago jasela, batzuk ja jubiletan hasten eta atzeti datozen nahi apurtxo bat erakutzen dizake. Eta paraje oso politxetatik ibili bigarrela, gertukua ez ezaguna ezeutu bioguela, eta bidean pare bat sorpresa be dituztela. Ez dakila ino bezek eta nik uste oso politxak izango diela. Eta hoxe.